bidaia bat proposatu genizuen biziaren zuhaitza ezagutzeko. Gure ostotik enbor osoraino. Orain arte, 3 aldiz elkartu gara beste adaska txiki batzuekin. Txinpantze eta bonoboen taldea batu zitzaigun lehenengo. Gorilena ondoren, eta orangutanena izan zen 3. bilgunea. Gaur, bidaian batzen zaigun 4. taldea ezagutuko dugu. Baina egin lekua, talde hau aurrekoak baino handiagoa baita. Hau gure arbasoak da, bizia hobeto ulertzeko gailu bat. Gaur, gero eta handiagoak diren taldeak nola ezagutu ikasiko dugu. Gurekin, hilo batean. Benetako zuhaitzetan bezala, enborreran zurbildu ala batzen diren adarrak gero eta handiagoak dira. Gure bidaia honetan berdina gertatuko zaigu, gero eta talde handiagoak biltzen, eta xehetasunak galtzen joango gara. Orain dela 16 milioi urte utzi genuen gure denbora makina horreko bideoan. Ziurrenik Asiako lekuren batean, orangutanen eta gizakion arbaso komuna ezagutu genuenean. Gaur, pixka bat atzerago egin behar dugu, baina ez askoz gehiago. Zientzialariek uste dute orain dela 17 edo 18 milioi urte bereizi zela, ilobatidoen taldea tximino handiengandik, gu barne. Agian izen horrekin ez dituzu ezagutzen. Euskeraz ez baitugu Asiako hegoekialdean bizi diren animalia hauentzat izen propiorik. Gertuko beste hizkuntza batzuetan gibon edo gibon hitza erabiltzen dute, baina tentagarria bada ere ez dut giboi deituko. Ilobatidae familian 4 genero daude. Ilobates, Nomascus, Hulok eta Symphalangus. Eta euren artean orain dela 7 milioi urte inguru bizi zen arbaso komun bat dute. Euren artean duten erlazio evolutiboa azaltzea zaila da. Ez dugulako oraindik informazio nahikorik, eta dituzten ezaugarriak nahiko antzekoak direlako. Gaur egun 21 espezie ezagutzen ditugu, eta ezagunena ziurrenik Ilobates lar da. Espeziak antolatzen dituen zientziari filogenia deitzen zaio, eta eratu ohi duen eskemari zuhaitz filogenetiko. Agian noizbait ikusi duzu horrelako zuhaitz bat, non gizakia albo batean agertzen den eta beste guztiak bere alboan. Beno, zuhaitz bakoitzeko adarrak ondo marraztea oso garrantzitsua da, baina adarren ordena ez hainbeste. Begira, horrela jarriko bagenu, berdina adierazten ari gara. Arbaso berdina duen talde bat eratzen badugu, talde hori monofiletikoa dela esango dugu. Adibidez, gizakiak, txinpantzeak eta gorilak osatzen duten taldea monofiletikoa da, arbaso berbera dutelako. Eta ez dugulako sartu arbaso berbera ez duen bat, edo ez dugulako alboratu kideetako bat. Hori egingo bagenu eta tximino handi guztiak batuko bagenitu, gizakia albo batean utzita, orduan talde hori parafiletikoa izango litzateke. Taldeak eratzea esfortzu handia da, eta zientzialari guztiak ez dira beti ados egongo. Ezaugarri anatomikoak erabiltzen baditugu, zuhaitz bat eratuko dugu, baina informazio genetikoa erabiltzen badugu, beste bat atera diteke, edo bat baino gehiago. Horregatik, zientzialariek aukera asko aztertzen dituzte. Aldi berean, zuhaitz horiek proposatzeko. Eta batzuetan oso zaila suertatzen da, akordio batera iristea. Badakigu, Ilobatidae familia, Hominidae familia bezala, biak direla monofiletikoak. Badakigu ezin ditugula gizakiak alboratu eta ilobates bat eta txinpantze bat talde berean sartu. Hori talde parafiletiko bada. Baina zaila egiten zaigu Ilobatidae familia bera ondo antolatzea. Anatomiak, geografiak eta genek ez dutelako soluzio berbera eskaintzen. Beno, eta zer gehiago dakigu ilobateen inguruan? Guztiak dira oso onak zuhaitzetan eskegita ibiltzen. Biologoek brakiazioa deitzen diote mugitzeko modu horri. Bai, parkean uztailetatik eskegita egotean egiten den mugimendu hori. Beso luzeak dituzte, baina hankak baino askoz maizago erabiltzen dituzte hemendik hara ibiltzeko. Elkarrekin dugun arbasoa nolakoa izango zen. Zuhaitzetan ibiltzen jaioa, ilobateak eta orangutanak bezala, edo lurrean denbora gehiago pasatzen zuena. Beranduago ezagutuko ditugun beste primatek bezala, litekena da zuhaitzetan ibiltzeko joera handiagoa izatea, eta gure taldea izatea joera hori aldatu zuena. Askoz beranduago. Arbaso komunak zuhaitzetan denbora luzea pasatzen bazuen, txikia izango zen, gaur egungo Ilobatidae baten tamainakoa. Gorilak ez daude prestatuta zuhaitzetan bizitzeko edo batetik bestera azkar mugitzeko. Eta orangutanarekin dugun arbaso komuna bezala, hau ere, Asian bizitzea da aukerarik logikoena.
Areta gehiago, aurrekoan aipatu genituen fosiletako batzuk, akaso gaur batu zezkigun hilo batidaerekin harreman handiagoa zuten orangutanekin edo gizakiekin baino. Eta ez zuen izatxik. Baina horren inguruan hitz egingo dugu hurrengo atalean. Agur Arbasoak da eta ikusgelan zaude. Gustatuko zaizu arpidetu eta eman like. Hurren arte.